Ekitaldi honekin, ilustratzaileei omenalditxo bat egina izaten deutzego joan dan urte batzuetan, bizkaka bagoaz sendotzen gure komiki lehiaketa, eskerrona adierazi behar dutzuet, parte hartzen dozuelako, gure asmo nagusia da uztartzen laguntzea sormena, kasu honetan sormen mota hori euskerarekin, eta horretan laguntzen badugu bideo horretan pozik agertzen gara. Agradezco especialmente, es lo que voy a decir en castellano, a la persona que ha venido desde A Coruña, que además ha resultado ganadora de este cuarta edición del certamen Komiki Lehiaketa, que organizamos en colaboración de ella y la Diputación Foral de Bizkaia, el Departamento de Cultura, la Sala Recalde, Bizkaikoa. Komikia nik beti konsideratu izan dut hizkuntza baten modun. Alegia gauzak komunikatzeko estanda bat bezala esan nun. Hemen badaude adierazteko forma berrik, ondo edo gaizki nire marrazkiek egiten dituen, euskera. Eta komunikazioa. Hoi britanikoak asko egiten dute adibidez,